South of the United States, the blue waters of the Caribbean Sea once were known as the Spanish Main. This was because pirates sailed along these shores. Today, fast white steamships travel across the Caribbean with cargoes more valuable than pirates' gold. And officers in trim white uniforms pick up their golden cargoes from a place we call Banana Land. Bananaguneetako langile ohiak gara, eta 17 urte daramagu borrokan. Azken 3 urteotan hemen egon gara nazioarteko enpresek Nikaraguan egindako kalteak euren gain noiz hartuko zain. Gero eta nekazari gutxiago dago Europan. Ez da gaitasun faltagatik. Europak janaria beste herrialdeetan eros desan saiatzen direlako baizik. Horrela, multinazionalek merkeen ekoizten duten lekuetan erosten dute janaria, eta gehien ordaintzen dutenetan saltzen dute. Egunez egun, edatuago dagoen gosearen arazoa transgenikoak inportatuz konponduko zela uste zuten batzuen. Erakunde guztiek, Via Campesina mugimenduan bat eginda, munduko herri askoren apustu estrategikoaren alde lan egitea erabaki dute. Ez da nekazarien hautua bakarrik, gai horrek gizartean txoko bat izatea lortu baitugu. Nekazaritza ikasketak egin nituenez, orain dela 25 urte ez nuen sistema horretan hasteko interesik. Orain dela 7 urte ordea, proiektu horri eutsi nion alternatiba zegoela sohartu nintzelako. Zuzenean merkaturatzea, sistema laburra alegia. Nire ekoizpena jan nahiko luketen familiekin ados jartzea baino ez nuen behar. Eta ez nituen asko behar, 40 familiari jaten ematen dion proiektua baita. Proiektu iraunkorra eta jasangarria da. Gustuko duzuna egiten duzu, eta dibertsifikazioaren alde eginez gero, zure familiak ere ekoizten duzuna jan dezake. Bideragarria da. Interesgarriena da, esperientzia hau zenbat eta gehiago biderkatu eta kopiatu, arrakasta ziurtatuta dagoela. Gaur arrautzak ekarriko dizkidate, hotzara ostegunean dugulako. Apa, Itxiber, egunon! Zera iztu da? Bai, ez. Hemen geratu zan. Txaleku igual barruan dagoena, ez da. Ez dakit, bitu? Bai, kizutuko txok, Ander, patata. Bai, patatak egutu, bai. La soberanía alimentaria elikadura sobiranotasuna da herriek beraien nekazaritza eta elikadura politikak definitzeko gai izatea, haien kultura, klima eta betebeharrak aintzat hartuz. Jendeak berak zer, nola eta noiz jan nahi duen erabakitzea da.
Kolombia da biodibertsitatearen adibide. Bioaniztasun handiena duen munduko bigarren herrialdea da. Kolonbiako lurraldeak eskaintzen dituen aukera guzti horiek, aberastasunak, edertasunak eta paisaiak osatzen dute biodibertsitate hori. Herrialdea, iparraldetik hegoaldera zeharkatzen duten gure 3 mendikateek, estai termikoak eratzen dituzte mendilerroen artean. Temperatura oso muturrekoak ditugu hemen, elurra eta beroa. Klima aniztasunari esker, fruta, produktu elikagai, zuhaitz eta landare aldaera handia ekoitzi daitezkeela konturatu gara. Oso garrantzitsua da bioaniztasun hori gordetzea eta babestea. Amalurrak gainerako elementuekin duen harmonia doitzen duelako. Egun, ordea, indarrean dauden politikek eta ezartzen dituzten berriek biodibertsitatea kaltetu eta arriskuan jartzen dute. Bizirauteko era berrien bila, familiak hirietara edo kolonizazio guneetara leku aldatu behar izan dira. Emakume asko bakarrik daude lursailetan. Haien senarrek kanpora joan behar izan dutenez, haien ardura da lursaila, familia eta etxea mantentzea. Emakumeok hasiak deskubritu genituen eta horrela nekazaritza sortu genuen. Emakumeak dira lursail batera heltzean, lehenengo eta behin ereiten dutenak. Hortua, janaria ereiten dute familiaren elikadura arazoa konpontzeko lehenengo, ondoren tokiko merkatuarena eta azkenik beste merkatu batzuena. Aitziber da, arrautza ekoizlea, eta nire moduan, barazki ekologikoak ekoizten ditu, berotegi sistema eta estalperik gabeko lurtzaila erabiliz. Aurten ekin zion dibertsifikazioari, olioekin hasi zen. Nekazare deritzogun taldeari arrautzak ematen dizkio, eta ona etorri zaigu. Hemen dugu biltokia, zar zaitezke. Nire gurasoak beti bizi izan dira baserrian eta ez zuten bideragarritzat jotzen. Horregatik, baserria utzi behar izan zuten eta fabrika batean lan egin. Ez zuten oso bideragarri ikusten. Baina 6-7 urteren ostean, horretaz bizi daitekeela onartu dute. Eta gure bizimodua haiek izan zutena baino hobea dela. Beste herrialdeetan nekazaritza mundua ezberdina da. Ez dago errepiderik, kalerik, gizarte zerbitzurik, eskolarik, dena dago urrun. Hemen Europan berriz, zortea dugu, eta hiriko jende asko nekazalguneetara etorri denez, zerbitzuak eratu dira. Eskolak, medikua, asfaltatutako kaleak, lorategiak, hiri bateko auzo batean biziko bagina bezala. Ordutegi malgoa duzu, eta horri esker familiarekin antola zaitezke. Nik hori balio esten dut. Ederto dago hori, baina neskatxoa zaindu behar dudanez, ezin dut agian nahi beste behar egin. Lan egiteko gogoa dut batzuetan, falta sentitzen dut, ni bakarrik berotegian egotea, eta inor trabarik ez egitea. Badut lanarekiko atxikimendu apur bat, lan egitea gustatzen zait. Emon pa, hon lan adurrez betea? Bueno, ofitzina. Bueno, bagoiez. Marikoan. Bai, ongo gara. Gero arte. Venga, agur,
Orain El Alto izeneko elkartera joango gara, La Paz hiriko Miraflores zonaldera, ni bizi naizen tokira. Irratsaioara joango gara eta bidaia nahiko luzea egingo dugu, ordubetekoa gutxi gora bera. Nekazaritza komunitateetatik etorritako aimarak, kitxuak eta beste kulturetakoak bizi dira El Alto hirian batez ere. Aimaras, quechuas y otras culturas, ¿no? Bueno, aquí he venido a hacer una Departamentuko Bartolinas Isa emakumeak federazioko kideak elkarrizketatzera etorri naiz hona. Zuzendaritza berria dutenez, zertan ari diren eta haien agenda eta kezkak zeintzuk diren ezagutzera nator. Erakunde horrek, nagusiki, La Paz departamentuko probintzia ezberdinetako emakumeak babesten ditu. Gracias. Giza eskubideen kontrako errepresioan emakume nekazariek jasan dituzte erasonik handienak. Batetik, bizitako kolonizazio luzearen ondorioz, kaltedunenak izan direlako. Emakumeek jasan dute arrazagatiko diskriminazio handiena, indigenak izateagatik, eta halaber, emakumeak izateagatik. Gizonak batez ere, komunitateetatik joan dira, eta emakumeek landu dute lurra, eta umeak zaindu dituzte. Lan horiek guztiak, ia inoren laguntzarekin. Emakume heldu gehienek ez dute formaziorik, ez dute inolako formazio formalik. Emakumeok badakigu zer den otzara familiarra, eta horretan ari gara. Produktuek familietara heltzea dugu helburu, baina ez dugu sistema kapitalista bat nahi, non jendearen jomuga irabazi gehiago lortzea den. Elikagaiak osasungarri eta organiko iristea nahi dugu. Hain zuzen hori bultzatzen ari gara antolatzen dituguna azoketan. Horrez gain, emakumeek lantzen dituzten tokiko produktuen kontsumoa sustatzen ari gara. Kinoa eta gamelidoen haragia. Bertako produktu naturalak bultzatzen ari gara eta biztanleek produktu organiko eta osasungarri horiek ezagutu ditzaten nahi dugu. Prozesu interesgarria da barazkiak bustitzea, ezta? Oskailutik kanpo oso fresko mantentzen dira. Euren etzain nagusia lurrunketa da, baina bustitzen badituzu ez dira deshidratatzen. Honen moduko hortu ekologiko bat muntatzeko proiektua dugu beste neska batek eta biok. Eta egin genuen lehenengo gauza izan zen non mugitu gintezkeen galdetzea. Berehala nekazaritza sindikatura jo genuen eta jende gehiago gure egoera berean zegoela jabetu ginen. Orduan, sareak eraiki genituen. Batekin eta bestearekin hitz eginez aliantzak egiten dira eta elkarri laguntzen diogu. Horrela ezagutu nuen Sonia eta horregatik nago hemen esperientziak trukatzen. Laura eta biok hemen egiten dugu lan eta trukean ikasten dugu. Jende asko kontsumo taldeetan sartzen da janaria osasungarria delako. Baina osasunaren gainean ez ezik, giza eskubideen gainean kontzientziatu behar ditugu, baita janaria non ekoitzi den eta nola heldu zaigun, eta hori guztia. Bitartekariekin amaitu eta era lokalean ekoitzi behar dugu. Gabon, Txunumani, Gabon!
Aurrera, Freddy, aurrera, zain gaude. Arraioak, Freddy, ez da oser ulertzen, ez dakit. Tira, zelako pena. Gau honetan ez dugu konexio honik Txunumanirekin. Antza arazo tekniko handiak ditugu, eta ezin dugu ulertu Freddy komentatu nahi diguna. Eta garrantzitsua da, ez da? Saio honetan konpartitu dezakegu. Dei dezakezue, nahi duzuena adierazi. Adibidez, komunitateetako egoerak aztertu ditzakegu. Arazoren edo beharren bat. Horretarako da irratsaio hau, zuentzat. Zuek parte har dezazuen. Amaitu beharra dugu. Gogorazi nahi dizuegu, bihar koroikon izango dugun tailerrera gonbidatuta zaudetela. Goizeko 9:00 eguerdiko 12:00. Hauxe da deialdia. Hemen dio, Afrikar jatorriko herri nekazarien babeserako eskualdeko programa. Aqua. Eskualde honetako komunitate ezberdinetako kideak gonbidatu ditugu, afroak noski. Horiei guztiei azaldu nahi diegu, FIDak, nekazarien garapenerako nazioarteko funtsak plazaratutako Aqua programa. Horren bidez, ekoizpen proiektuak eta kultura arlokoak aurkez daitezke. Hemengo jendeak, eskualde honetako afro-boliviarrek koka landatzen dute. Haien bizirauteko modu bakarra koka ekoiztea da. Urtean 3 edo 4 produzitzen dute. Komunitateetako batera joango gara, eta bide batez, haien koka sailak ikusiko ditugu. Bizirauteko diru sarrera batzuk ematen dizkien ekoizpena da. Izan ere, familiek oro har, 5 eta 8 seme alaba artean dituzte. Garai kolonialean, esklaboak salerosten zituztenean eman zen familiaren lehen zatitzea. Nire ustez, egun, 2. zatitzea jasotzen ari da. Gazteek beste hirietara migratzen dute eta handik herrialdetik kanpo doaz. Hauxe da kokaren hostoa. Kokaren hosto famatuaz luze hitz egin da, ondo eta gaizki. Batzuek diote hosto hau kokaina egiteko baino ez dela erabiltzen. Ez litzatekeela landatu behar kokaina egiteko delako. Baina hori alde txarra da soilik. Alde ona da, kokaren hostoak propietate sendagarri asko dituela. Kokak ezinbesteko garrantzia du guretzat, bizirauteko modua dugulako. Lehen, kafe eta zitriko guztia ziren gure diru sarrera nagusiak. Baina, tokiko merkatuetan horien salmenta asko jaitsi zenez, egun, kokaia soilik landatzen dugu. Eguneroko likagaiak lortzeko ezinbestekoa dugu. Laster, Bienako konbentzio izango da eta koka drogen zerrendatik kentzeko borrokatzen ari gara. Behin, koka legeztatuta esportatu halko dugu. Egun Nazio Batuen erakundeak drogatza tipifikatuta duen produktu barik sendagarri bat esportatuko dugu.
Herrialde izugarri aberatsa da Bolivia. Klima asko aldatzen da, leku batetik bestera. Klima hotza eta beroa dugu. Hainbeste dugu esportatzeko, aberastasuna handia dugunez, gauza mordoa ekoitzi ditzakegu. Boliviar guztiek lan egiteko eta borrokatzeko aukera izatea baino ez dugu behar. Ereiteko lursaila eta ekoizpena industrializatzeko aukera. Horrela, ez dugu produkzioa lehengai gisa saldu beharko, beti bezala. Via Campesina lan egiten zuen jendea ezagutzeko aukera izan nuen. EHNeko afiliatua naiz, eta nire sindikatua ere Via Campesinako kide da. Egia esan, beste herrialdeen egoera eta arazoak ezagutzea adierazgarria izan zen niretzat. Arazo berak ditugula ikusi nuen. Lurra eskuratzeko zailtasunak, inbertsioak egiteko dirua lortzea kostatzen zaie, inork ez du eredu txikiengan konfiantzarik, eta era konbentzionalean edo ekologikoan produzitu behar duzu. Pakete teknologikoa deritzona produktu batzuetatik beste batzuetara aldatu behar duzu. Eta ekoizteko era ere oso garestia denez, zure lanaren edo produkzio ereduaren esklabo bilakatzen zara. Gure herrialdeko Kolonbiako emakume nekazarien egoera oso larria da, hegoaldean bereziki.